bertzolaria eta zuri dagokizuna euskera jasoa eta herri euskera bertzolaritzan. Arratsaldeon lehenengo. Nik bertzolaritzan lau bat euskera mota ezagutu edo erabili izan dituten eure bertzolaritza denbora nahiko luze honetan. Eta bizkairak hain zuzen ba hiru aipatuko neukez, bata etzekoa, herrikoa, norberi ingurukoa, bertsolari batzuk euskera hori erabili izan dabe beti, ez dira normalean bertsolari pasaz-pasa dabiltzanak, bertsolaritzarako zena deukenak baia hortara euren arrazoi berezien gaitik edo ibili edo dedikatu ez direnak inoiz, baina noizik behin euren arteko, lagun arteko eta familiko jai berezitan eta bertzo bat edo beste dotore eta txukun jaurtiriko gauza direnak. Ni bertzolaritzarek inolako kontakto edo harreman zuzena lehenengoz, ba, ariatzan musikan izan eban, eta antxe zautu neuen esate baterako, ba, Pedro Ajuria, bertzolaria bera, baina plazaz-plaza ibiltzen etzana, bere euskeran, musikeko ariatzeko euskeran, bertzo doktoriak egiteko gauza zen, eta inoz kantetan euskuzan bera, kane bere tabernan bertzo eskola garriko, bertzo eskola sortu zanean, bera izen zen horren eragile nagusia, bera izen zen horren ideia eman euskuna, eta bazan gai bertzo doktoriak noizik behin botateko, eta beti botaten zituen bere euskera herriko eta etxekoan. Eta egi esan, aurrerako bertzoak berez txukun urtetan dagoenean eurik izaten direko osoenak, zorrotzenak eta bizinak. Baina plazaz-plaza ibili izan garen bertzolariak ez dugu euskera etzeko edo norberi inguruko euskera hori erabili normalean. Halanda guztide, horrelako bertzulari bat izanuenik lagun musikakoa iturri hark ezeban sekula urten bere herriko eta bere etzeko euskeratik, eta ostera lortu eban nahiko arrakazta herri-zerri kantari ibilteko, eta nien neuain zuzen plazaz-plaza ibilten beragaz hasi nintzen, eta ez esango banik, ba, hogeita bost edo hogeita mar plaza igual egiten gendu zen urte barruan, asko zan hori, eta seguru asko bera izango zan bere euskera etzeko eta herriko eta inguruko horretan bertzulari plazaz-plaza ibiltzeko gai izan den kasu bakarra Bizkai honetan. Gero beste oko ia pauzu bat emon genduan aurrera, geure lehenengo asaiotxuek bertzu eskola modura egin eta gero, eta halako Bizkaira batu bat geurerako bertzolarioko geurerara berez-berez sorturiko Bizkaira batu bat erabiltzen genduan, eta horren oinarria edo adibide modura basatotarako Urretxindorrak erabiltzen eban Bizkaira. Eta hain zuzen papel bat ekarriot da bera txikia, baina bertzu eder batakat bere barruan Urretxindorrena, lenguan Ionen Beitak kante oban haue Donosti nor bertzolaritzari aekak egin edutzen omenaldiaren barruan, eta Ionen Beitak luzeago katetu eban hau, puntu bat edo falta dira hemen, baina papeletan horan aurkitu dut, eta datorren moduan kantatuko dut. Berez doinua bederatzi puntuko erabili ban, bederatzi puntuko luzea erabili ban Ionen Beitak, hemen ez dakitzen bat agozen, bat, bi, iru, lau, bo, zei puntu edo zelozte dut, baina kantetan alegin dugunaz, idea bat hartu daizuen zelako Bizkaira batua eratu genduen guk ibilian bertzolaritzan Bizkaian plazaz-plaza ziginenean. Lengo gau baten ametzein eban azuan amezetia, jakitun bat igomutau jakon zariketa bat jartia. Norke dertoen margotzen eban
Espainiaren izatia, batek behingo banantzestu eban, dei bat nabarta luzia. Euskarin jarri eutzon musturra, ta Madrilen errapia, hemen jantajan, tan zarra-zarra, erazten ez neguztia. Hau da bertsoen mamina, gero amaiera bate. Gero amaiera luzetxoa guadauka bertso honek, Jonen Beitia kantatu eban, modura kantatuta, baina kontuatuko zari eba, ez dut erako, Azuan amezetia, orduen amezetia zen berren amezetia, eta zarik eta bat iartia, iartearen tokian eta bar, eta luzearen tokian luzia, izango dut, ea bokal bikotorrek baguke ia bihurtzen engendu zen normalian, eta hori ez da Bizkaiko kasua bakarrik Gipuzkoan bertan beba, bertsolari klasikoak famatuenak, txigirritak eta bar, bar ez egeziben kantetan ba, kasureko ba, lurpean, lurpian eta kantabareko partian eta ero hortara, orduen hori ohitura normala izan da bai Gipuzkoan eta bai Bizkaian, eta Gipuzkoan bertan be ez da berba era horretara egiten, ba egiten daue, ba azadorako hierrin, ba guztie esaten daue, gu guztie esaten dugu moduen, eta gure txori herrin be, ba guztie esango daue, edo duztie, eta orduan ba, hortik eguneroko eta geuretzeko eta gure inguruko euskeratik urten eta alako euskera batu bat antolatu izan dugu bai Bizkaian eta bai Gipuzkoan bertsolariok, baina gure berezitasuntzuek agertzen ditu euskera horrek, eta ba, ez da gaur eguneko Bizkaira batua izan beharko leuken erako euskera bat apur bat berezia bertsolariena. Orduan hori izan nik ezagutu neban bigarren Bizkaira gure bertsolaritzen ibileran. Eta hirugarren hain zuzen ba, gaur egun datorrena. Hor tarte horretan gero euskara batua sartu da, gure gazteak, bertsolari gazteak, bertsolari barriak, euren ezik eta euskara batuan jaso izan daue, eta euskara batuan hasi dira bertsotan, baina sortu da mugimendu bat, eragin bat emondotzu amurtzak berak be, eta gazteoko apurka-apurka konbitzitzen joan dira, Bizkaira jo behar dauela, eta hasi dira Bizkairaz kantetan, eta geu eurekin laguma Bizkairaz, eta ia bertsotan gehien batean euskara akademiko hori zuzen hori edo hori estandar esan ditzen dut zuzuek, hori da indarrartzen duana, eta hori izango da ba, hirugarren Bizkaira nik ezagutu duena, eta oso ondo datorna, eta beharrezko, beharrezko dana. Lehen aipatu dut da zor lehenengo mailako zengure doto taberna bertsolari moduko horrek zaretasun handitzekaz ba, gehi dinek eta bar, eta horretxe gogoratu naz ba, horrek lehen bezan dut grazi berezi eta txispa berezi izaten dago laure bertso ondo ateaten daunean, eta horretxe gogoratu jate anedota bat behin horre erandio no, gertatu jatena eta bertso polita delako ba, kontatu dengo dut zuet. Ean ezagutu neban horro erandio eta lehiua bitartean eskuara bide bat hartu eta eskerrean, bidearen eskerrean horako baserri etze bat, eta antxe bizizan Fermin Unzu eta izena eukan gizon bat, hiru eta marrute edo izango zituan nik ezagutu nebanean, eta ne orduen pentsu saltzaileen ebilelez, baina eure propaganda egitera joan nintxakon, eta aneguan bera etzonduan behin guztertzen, edo zte jidi baziren be, Andri Busterri eusten, da bera edi egin, Busterri jorotzen, hasi ginen berbetan, dalako baten, ba, bigarren behi edo idizea sartu genien Busterri pien Andri joan zan etze barura, eta hasi jatan Fermin hori ezagutu egin duen daba bertsotan, eta bertsonek ingontzen bio, eta alako baten agarru zen barrero Andri, eta jase fundamentu zan, da jano zamaitu gierban, beren egiteko eta barra balen zen, eta orduan urrungo bertsoa erontarak endotu estan Fermin Unzuetak. Andri etorrita kendu dauzku bertzotako lizentzie, olakoak inezkontzen danak berko daupazien zie. Mantar zarbata goitik beraino alden dadukan jantzie, eta ondino baragarri jau egoten da erantzile. Orduen, bapatik botateko eta olako
bertsolari profesionala eta arato nahi dut jendestan batekanetako ba bertso politi esan eta gogoan hartu nuen. Eta hortxe inguru hortan getxu alderan zedo beste behin beste mentxaka apiletuz zeritzon gizon bat ezautu nuen, perro eta bost urte ingurukoa, ez dakit beste barrerik berenik bideo nuen ikusite. Da arete beste bertso polibetkan dutu estan behin ulan txe, ez ez dut, berretan hasi ginen, bertso laritzeri buruz berretan hasi ginen, eta sortziko txikibetkan dutu estan mutilzarren bizimoduari begira, eta holan zan sortziko txikiau, gero amoritzeri bepasen utzan, eta inoz ikasle giren baten edo uste eta gartu gala. Bertsoa politia tolan txezan. Mutilzarren bizitza beti doa penaz, bentajarik ez dauke etxetik urtenaz, nik diru gitxi eta igbapez apenaz, neukon bidatuko haut poltzan daukatenaz. Orduan horrek dide ba, lehen esan dudan, bertzulari plazaz plaze biliztien herri bertzulari edo auzo bertzulari edo euren txeko euskeran bertzotan egiten izen dituenen adibide batzuk. Eta hemen dikaurrerakoa ba, txanda beste, eman beharko dut zet, nahiko dut zet, nahiko dut zet, eta hori hasi geran, esan duzu lehztu zule bertzori gutako, Kia, esan duzta zu? Horrek ez diren nire bertzuak. Adolfo Arejita, Labairu ikastegikoa, Bizkaira du helduen euskera lantzea.